Apa, kaixo, nire izena Tibal Talberdi da, baina bueno, jendeak Teo deitzeit, eta YouTubeen gitarra euskaraz izeneko kanala daukat, eta Twitchen zuzeneko guetxe jut. Nik egiten dutena momentu honetan da, gehien bat Twitchen zuzenekoak, zuzeneko ezberdinak, jolasten, gitarra jotzen, elkarrizketak egiten, gitar jolei eta bar. Baina, bueno, ni berez hasi nintzen Twitchen 2018an edo, eta sin maz, lagun artean, eduki hori kontsumitze genuen eta pixkat probatzeko. Eta gero hor egontzan, karrerako lagunen afari bat, bazkari afari dena genuen. Eta hortzen lagun bat, iparraldeko lagun bat, gitarrekin hasi berria zen, eta arek esatezun, YouTubeen komeni dela, bideoak eta bar, eta pixkat horrekin moska hasi nintzen, egingo deatzeo ze. Eta hor ja inun lehenengo bideoa, eta gero tutorialekin jardun nun, hori urte terdi olako zehose, irutze zitzaidalako hor behar bat bazegola, ez? Gero, 2020 amaieran, 3.000 Twitcheko jendeak idatzi zidan hori. Twitchen euskara sustatzeko kanpaina bat egiten ari zirela, eta hor ja egin nuen jauzia YouTubetik pixkat Twitchen gauza gehiago egitera, eta ordutik normalean Twitchen nago. Twitchen euskaraz daukagun gauza egonen nabala 3.000 Twitch kolektiboa, ze azkenean ikuste baldin badugu sortzaile berri bat euskaraz Twitchen, ja zuzenean esaten digu, badago talde bat, Telegram talde bat, elkar sustatzeko, elkar apoiatzeko eta bar, eta orduan bai, ezautze gea, pertsonalki igual denon artean ez, baino geure Twitcheko kanaletan eta hola egon hori gera. Nahiko ekipo polita daukagu alde hortatik. Gure kasuan, 3.000 Twitchen sorrera zegoen lotuta Twitchen euskara hizkuntza etiketa lortzearekin. Norbaitek euskal kanal bat aurkitu nahi baldin badu, joan behar du 3.000 Twitchera edo laguna garelako edo aurkitze hori ez da hain erraza, ez? Eta alde hortatik iruditzen zait laguntza instituzionala ondo ongo litzatekeela, pixkat Twitchire presioa egiteko edo, eta baita ere sortzaileak babesteko, ze gauza bat da, eta nahi pixkat amorrua ematik, baina eske hala da. Laguntzai gabe eta infrastruktura hon bat eduki gabe, zuzenekoak egiteko infrastruktura hon bat behar dezu, ze bestela jende askok, nahiz da zure edukia ona izan, ja kalitate falta horregatik igual beste nonbaitera jotzen du, ez? Bueno, nik uste harrera ona dela. Azkenean pixkanaka hazten doa, jende gehiago etortzen zait eta hola, baina, bueno, eta daukat ez dara pretentzio hori ez dakit, kriston jarraitzaile pila lortzeko, argi dago euskaraz eta sortzailea izatea, badela gauza oso nitxokoa, eta nitxoan adibidez igual pixkat ezagutuko zaituzte edo, baina hortik aurrera pena da, eta uste euskarak daukan arazorik handiena dela baita ere Netflix eta horrelako gauzekin dela interneten edo munduan orokorrean diruak agintzen duen momentutik eta euskarak jende gutxi garen ez diru gutxi ematen duen momentutik oso zaila da zerbait profesionala ateratzea edo norbait adibidez YouTubetik euskaraz bizitzea. Ezinezkoa dela iruditzen momentu honetan. Ni berandu hasi nintzen gitarra gautzen 21 urtekin eta hasi nintzen momentutik ja maite mindu nintzen eta niretzat da, ez dakit, bizian lagun izango duten gauza bat bai edo bai, ez, bide laguna bidek. Eta zeratik jarraitu behar duen gitarra gaztintzen, bueno, nik usteet musika klasikoa desagertuztan bezala eta biolin joleak desagertuztean bezala gitarrare ez dela desagertuko, naizta gaur egun argi dagoen, musika beste leku batzutera doan, da igual gitarrak eta musika instrumentala igual pixkat bigarren plano baten geratzen nahi dan, baina nik uste beti jarraituko dugula gitarrekin eta gainera Euskal Herrian dagon eta egon diren talde rockero, metalero guztiekin nik uste gitarrak biziri jarraituko dugula hendik urte askotan. Nolako litzake Tibalten zaindu maite duztun hori bertsio metaleroa? A ber, La da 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 da, la da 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 da, la da da da. La da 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 da, la da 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 da, la da da da. Bueno, errezuen goi hau. Zaindu maite duzun hori, zaindu maite duzun hori, zaindu maite duzun hori. Holako zehose. Aitor, badakit klak ikusten duzula, así que badakizu, gitarrizketa batera gonbidatuta zaude. Zure zain hau,